Inktober. Zer da Inktoberra? Inktober da erronka bat, challenge bat, mundu mailakoa, ilustratzaileentzat, marrazkilarixentzat, tinta lanak egiten ari dan jendiantzat. Inktoberrek badauka, mundu mailako erronka bat da, Jake Parkerrek estatu batuetan sortu zebana, oindela urte batzuk, baina, azken urtietan, asko handitzu den erronka bada, zeitzik ilustratzaile askok parte hartzen dugu. Nik daukat 4 urteetako esperientzia Inktoberrakin, eta pixkat hori azaltzera nator, ez? Inktoberrak badauzka helburu batzuk, eta hori da gure marrazkilarixon eta ilustratzaileon lana, sare sozialetan mundura zabaltzia, eskaparate virtual hau erabiltzia, hortarako traola edo hashtag erabilpena sustatuta, lortzen dugu geure marrazkisak eta geure tintalanak sare sozialetan zabaltzia, ez? Eta hortarako jartzen jau traola, Inktober, edo traola, hashtag Inktober 2021, aurtengo ediziorako, eta penintsula mailan tintubre. Tintubre, hashtagakin, edo traola, tintubre 2021. Eta Euskal Herrixan, inkurria dugu. Eta bagabiz ilustratzaile euskaldun batzuk erronka honi eusten, sare sozialetan, eta urtengo ediziorako pixkat baliabideak eta prestatzen. Nik esan duten moduan 4 urtetako esperientzia daukat, 2017an hasi nintzen erronka honekin, eta 2017an egin nituen tintalanak etzan heldu erronka dana burutzera. Ez nintzen izan kapaz urriko egun bakoitzian marrazki bat igotzeko. 2017an arrazoi pertsonalengatik, arrazoi desberdinen gaitzik. 2018an bai, eta akuarelan ineban, Jake Parkerrek planteatzen daben gaitegi ofiziala ardatz hartuta, 2018ko kuadernua daukate oroitzapen honekin gordetan, ere akuarela dana gor, eta sare sozialetan bebai, jarraitzaileak eta ikusi zeben, eguneroko marrazki horrek. 2019an tintaz lan ineban, txuri beltzian, eta 2020an izan zen etako Inktoberrak ekarri zeban erronka politx bat, zeitzik nik garatu neban lehengo aldiz nire ilustrazio danak tableta digital batekin. Ilustrazio digitaleta pasatu nintzen, eta urtengo 2021an, sorpresak egongo die, eta gogoz nao, Inktoberrai eusteko, eta sare sozialetan nire lana zabaltzeko. Besterik barik, animau jendea nahi, jarraitzaileei, marrazkilaixei, nahi ikasliei, Inktoberrai eustera, erronka digital honi eustera, eta traola erabilitza, zeuen artelanak ikusteko gogoakin, garela, eta elkarbanatu dana sare sozialetan, Instagramen, Facebooken, YouTubeen eta Twitterren. Eskerrik asko danoi, eta esperot lagungarrixa izatea azalpen hau. Agur.